Iritzi dira Otsomaio jaiak Urduñara. Maiatzaren 3an eman zioten hasiera festari. Gaueko 9etan piztu zuten zuziria. Urduñako abesbatzako kideak arduratu ziren jaiei hasiera emateko pregoia irakurtzeaz. Urduñako abesbatza izan da urtengo jaietako pregoilaria, zein izan da zabaldu nahi izan duzuen mezua? Eskerrak eman dizkiogu jende guztiari, jendea beti egon da gurekin, gure kontzertuan eta kontzertuetan, beti prez laguntzeko eta eskerrak eman dizkiogu. Baita udalari. Otsomaioetan zein da zuen plana edo? Egingo dugu kontzertu bat, datorren astean, 10ean, eta Santurtziko eta Zeanuriko abesbatzak etorriko dira, gurekin abestera, eta hori egingo dugu jai honetan. Zuziria pistea saldiz, Juana Santiago Gordobi atzurro saltzaile arduratu zen. Porque como ha sido a votación popular, pues creo que me han escogido por eso. Porque, quieras o no, mis fiestas también son las de Orduña. A mí mucha emoción, me emociona. Gauean ere egon zen giroa hirian, larunbat goizean aldiz gastronomia izan zen nagusi. Pai eta tortilla txapelketa egin zuten Foru plazan. Arratzaldean aldiz fandango eta harinarin eta aurresku txapelketa egin zuten. Aurten bigarren txapelketa izango da, aurresku eta fandango eta harinarinen bigarren txapelketa edizioa, Eurontziantza taldeak antolatukoa. Eta aurten 4 partaide izango ditugu fandango eta harinarin txapelketan eta izango ditugu 5 partaide aurreskun. 2 neska etorriko dira epaie eta beste bat mutila izango da. Orain 6etan hasten da txapelketa eta gogoz hartuko dugu txapelketa eta espero dugu eguraldia mantentzea eta ondo ateratzea txapelketa. Irauntziantza taldea gaur aparte 2 ekintza gehiago ditu, gaur txapelketa burutuko da eta bihar alarga izango dugu. Eta datorren igandean, maiatzaren 12an, Patxi Perez etorriko da dantza plaza bat ospatzeko. Eta horiek dira Irauntziantza taldea antolatu dituen ekintzak udaletxearekin batera. Aldarrirako tartea ere izan da Otsomaio jaietan. Urduñako talde animalistak esaterako elkarretaratzea deitu zuen zezenketen harira. Larun baten egin zuen elkarretaratzea Urduñako talde animalistak. Bildu gara ez nahi dugula gauza hauek gure herrian egitea, nahi dugu animalien libertatea, ez gaude batere konforme animal bat hiltzea holan manera hauetan, hau tortura bat da, animalia sufritzen du pila bat hil arte eta ez gaude batere akordo. Gaude Urduñako jende asko, pasaden urtean baino gehiago, aurten gara gehiago eta izango gara gehiago eta ez gara geldituko lortu arte. Astelenetik ostiralera ere ekintzandan egin zituzten Urduñan. Astelenean jubilatuen kluba izan zen jaiaren epizentroa. Nagusien bazkaria eta dantzerak ustaldia egin baitzituzten bertan. Umen egunean aldiz, porrotz eta marimototz bertaratu ziren Urduñara haur zein helduekin arratzaldea pasatzera. Pungu doinuek hartu zuten Foru plaza ostiral gauean, GBH, Voltiun eta Feospero Majos taldeekin. Kuadrillen afariarekin ekin zioten jaietako bigarren zanpari. Larun batean berriz, indarrak berreskuratzeko herri bazkari antolatu zuen Mugaldek Gernika plazan. Aurten gainera, 20. urtemuga bete dute.
Ehunka lagun bertaratu ziren Gernika plazan egin zen bazkarira. Larunbata izanik gaueko ordu txikietara arte luzatu zen giroa. Igandean amaitu ziren festa, goiko kalejirarekin eta bihotzaren erreketarekin. Udalak positiboki baloratu ditu aurtengo otsomaioak. Gure ustez nahiko ondo egon dira eta giroa oso ona, eguraldia baita nahiko ondo portatu da eta jendea pozik egon da, parte hartzen hor ekitaldietan eta pozik.